Izan ere, animalineko zendak zituzten. Guau, guau, guau! Kukuruku, kukuruku! Mu, mu, mu! I-o! I-o! Guau, guau, guau! Ez dut ateratzen dudan hotza. Kukuruku, kukuruku! Nire bai zein entzuzia! Mu, mu! Ituzia begira nirea zengo norabekoa den. Gainak eta zaukarekin mundu guztia beldurtzen du. Nirearekin guztiak azpera eginda bukatzen dute. Zer kontatuko didazu, dena gorroten daute, entzutzen dautenean noetik altzatzeko ordoa baita. I-o! I-o! Bagiri, arrantza polita egiten ditudala iruditzen zait. Ara bestea, ateratzen duzu Liskamila itzuziarekin eta pozik zaude azto kilogramo zaude eta gero. Hori naiz eta azto! Konponbide erreza? Hemendik aurrera nahi duzuen hau txarteratzeko edan magiko baino ez duzu edan behar. Ekarri Kontuz, edan magiko edan ez gero ez duzu berrio zen hau txarterako. Ekarri da berrigatuaren hau nahi dut, miau luze eta gozoa. Nik berriz horitzen kantu dotorek entzun ziuk egin nahi dut. Ontzaren ulak dira denak, ulak egiten ikasu nahi. Marabida zelan duzen, baserean gaudera. Baitu minatzi bazitzen zuzpiaztuko du. Bai, iztelik ibili behar gara dena agurtzeko. Begira, hor dago diruen ikutza. Hemen adibitzea, egon da. Baina, lapurrak dut gure baserriak, oraintxe bertan beldurtuko ditu. Akabo, txakurrak ikusi bai. Hori guztiak genatuko ditu. Eta gurgure lapurketa. Miau, miau, miau! Zer den botra egiten du? Miau, miau, miau! Jajajaja, zaukerik edo egiten txakurra. Zer dira zein lapurtzen, hori ez izbitak ez da. Nahien duzu zagutxu bat afatzeko, jajajaja. Laburra, guztiak jartu ondoren, doa berdien alde egizuten. Ba, eguzen dira duzenean, baina garitako duzu, ziren txandau. Maritxu, jaikitzeko ordua da? Jose Mari, ez pentsuten ontsa urduka, horrekin gogo da. Ontsa berri hori, Maritxu. Jarri dezakut eginak, Jose Mari. Jai gau luzean, Maritxu. Tira, konstituzioak egin Jose Mari. Maritxu, jadanik ezin dut hori egon izki, atxatu ingo nahi. Tira, zurrentik egitiko naiz. Baina, egun argia dago, hau gauz barreka, ontsa egunekin. Maritxu, begirezko dude. Arrazatzeko irura, eta zergaiti egon ezkaitu irarreketatu. Nik entzutzen dena Maritxu. Kurkurrik egiten da bero ilarra? Alda gora zenti! Eta izuli kurkurrik egiten ikazatzen. Ai, ene, Maritxu, zer duzu horrengo, Jose Mari? Lapurrak egon dira baserian! Lapurrak? Gauean diru guztia eta ari biztiak lapurtu dizugute. Gauean eta zergatik berduko ditu zonkariak, txakurraren zonkariak? Lenga, eta horien hasi, baite egon ez duzu lapurra berdurtu dago ez natuko
zen obrearen aldaketa egiten epailatu laguntzailea, zer ziren guztiak azaltzen, Badakizu herri prozesiaren opetunaren txapelketa egiten duten garela? Bai, epailatuelea, egia mundiala hor nau. Mira, ikusten sartu
txakurraren paperetak Bizarri naiz eta bigarren eta hirugarren txakurren paperak egin ditut. Hirugarren naiz eta lehenengo eta hirugarren laugarren papera egin dut.